Eguardion. Ongi etorriak Paskoako 3. igandea ospatzera bildu zeraten guztioi. Kristo piztua gure artean dago egiaz. Ezagutu dezagun batzarraren erdian, entzungo dugun hitz ederrean, elkar banatuko dugun ogi bizian. Jesús resucitado está en medio de nosotros. Él nos convoca a celebrar su Pascua. El cirio encendido que nos acompaña todo este tiempo pascual nos recuerda su presencia viva, especialmente en su palabra y en el pan de la Eucaristía. Hasi dezagun ospakizun hau zutik eta abestuaz piztu da Kristo. Aleluya. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Biziaren jainkoa, bere seme Jesukristo hilen artetik berpiztu duen aita ona, bego zuekin. Jauna piztu da eta gu ere bai berarekin. Hauxe atergabe entzuten den oihua. Piztueraren seme-alaba gara, eta piztueraren seme-alaba egiten gaituen bataioa gogoratu behar dugu uretan. Kaskatzaile datozuna,
erabat berrituko gaitu, urauen espiritua. Aleluya, piztu zaiguta, espirituaren jauna. Izaki berrituen kantuz, gorez jauna, aleluya. Erroki dakigula jainko guzti zahatsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko jaundita eder zaitugulako, gorazu bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita alguziduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Jesu Kristo jainko jauna, aitaren seme, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zu bakarri santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argitan. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Zutik otoitzerak. Egin dezagun otoitz. Oikainko, poztu dadila beti, bizi berritu eta gaztetu duzun zure herria. Egizu, zure seme alaba ordeko izatea berreskuratu izan azpozturik, usterik sendoenaz itxaro dezagula iztuera eguna.
Zure seme Jesu Kristo gure kaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eseri. Apostoluen inguruan sortutako elkartearen testigantza aberasgarri dugu gaur senide elkartasunean bizitzeko. Jesus fedez onartzeak egiazko bizia ematen digu. Después de la muerte y resurrección de Jesús, Pedro y los apóstoles daban testimonio de aquellos acontecimientos que habían transformado su vida e invitaban a todos a unirse a la nueva comunidad. Escuchemos ahora uno de estos anuncios llenos de alegría y de fe. Apostolen eginak liburutik. Egun haietan, Pedro honela hitz egin zion herriari. Abrahamen, Isaaken eta Jakoben jainkoak, gure arbazen jainkoak, aintzaz bete du Jesus bere zerbitzaria. Zuek agintariei eskura eman eta Pilatoren aurrean ukatu zenuten ura, honek askatzea erabaki zuen arren. Santua eta zuzena ukatu zenuten, eta hiltzailea askatzeko eskatu. Biziaren sorburua hil zenuten, baina jainkoak piztu egin du hilen artetik. Gara horren testigu. Badakit, zenideo, ezakinean jokatu zenutela zuek, baita zuengan agintariek ere. Baina horrela bete zuen jainkoak, profeta guztien aurrez iragarria. Hotz, haren Mesiasek sufritu egin behar zuela. Bioz berri zaitezte beraz, eta itzuli jainkoagana, bekatuaken takizki zuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu guregan jaun argitzua, zure aurpegin dizdiratxua. Denok. Piztu guregan jaun argitzua, zure aurpegin dizdiratxua. Deitzen dizudanean erantzun, jainko nire defendatzaile. Estualdian emadazu lasaitasun, errukizakizkit eta entzun nire otoitza. Piztu guregan jaun argitzua, zure aurpegin dizdiratxua. Asko ari dira esaten, nork emango guri zoriona. Bakean oheratzen naiz eta berehala lokartzen. Zeu bakarri bainauzu jauna, lasai biziarazten. Piztu guregan jaun argitzua, zure aurpegin dizdiratxua.
San Juan apostoluaren lehenengo gutunetik. Ene seme alabok, bekaturik egin ez dezazuen idazten dizuet hau. Hala ere, norbaitek bekatu egiten badu, badugu laguntzailea aitaren aurrean. Zuzena den Jesukristo. Hark bere burua eskaini zuen gure bekatuen barkamenerako. Eta gureen barkamenerako ez ezik, baita mundu guztikoen barkamenerako ere. Jainkoa ezagutzen duela honetatik dakigu. Haren aginduak betetzetik. Nik ezagutzen dut jainkoa esan, eta haren aginduak betetzen ez dituena gezurtia da. Eta horrelakoengan ez da egia. Haren hitza betetzen duenagan, berriz, jainkoaren maitasuna bere betera iritsi da egiaz. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Evangelioan, Jesusek berak hitz egingo digu. Bere bakea emango digu eta bere heriotz piztueraren testigu izatera deitzen digu. En el Evangelio se nos muestra el mismo Jesús, con las señales de su muerte, pero vivo, y nos da su paz y nos hace testigos de su resurrección para que el mundo sepa que vive y que es dador de vida. Zutik prestatzen gera liburua jasoz eta aleluyaka gure artean bizi denari. Denok. Jesus jauna, agerri ezazkiguzu liburu santuak. Zutu gure bihotzak hitz egiten diguzunean. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Emausko ikasleek adierazi zuten bidean gertatu zitzaiena, eta nola ezagutu zuten jauna
ogia zatitzean. Horretan ari zirela, Jesus bera agertu zen ikasleen erdian, eta esan zien, bakea zuekin. Haiek ordea, harriturik eta beldurrak hartuta, mamuren bat ikusten zeudela uste zuten. Eta hark esan zien, zergatik zaudete larri eta sortzen zaizkizue zalantza horiek barruan. Begira nere esku oinak, neu naiz. Ukin azazue eta ikus, mamuak ez du ez zaragirik ez ezurrik. Nik berriz ikusten duzue baditu dala. Eta hori esanik eskuak eta oinak erakutsi zizkien. Haiek ordea bere pozetan oraindik ere ezin sinesturik eta harriturik baizeuden, Jesusek esan zien, ba aldezue hemen jatekorik. Eta haiek arrain erre buska bat eskaini zioten. Hark hartu eta haien aurrean jan zuen. Gero esan zien, hau da nik zuekin nengoela esaten izuena. Moisesen legean, profetetan eta salmoetan nitaz idatziriko guztiak bete beharra zirela. Orduan, liburu santuak ulertzeko ezauera argitu zien, eta esan, honela zegoen idatzirik. Mesiasek nekaldia jasan behar du, eta 3. egunean piztuko da hilen artetik. Beraren izenean hotsegingo zaie bihotz berritzea eta pekatuen barkamena jende guztien, Jerusalemdik hasita. Zuek zerate gauza hauen testigu. Jaunak esana, Kristau senideok, Paskoan gaude eta Jesus piztuaren misterioa ospatzen ari gara. Elizak denbora luzea hartzen du misterio honetan sartu ahal izateko. 50 egun hain zuzen ere. Eta hala eta guztiz ere, gehiena jota hurbildu egiten gera fedearen misterio honetara, ea zerbait antzematen diogu. Eta hala, gutxi badare, gure fedeak izugarrizko indarra hartzen du, bizi berritu egiten da. Fede kontuak ez dira behin betirako argi ikustea edo ulertzea. Bide bat da, harreman ibilbidea. Halaxe ikusten da evangelioetan, gaurkoan adibidez. Jesus gogoan zeukaten haiek, horrek maintentzen baizituzten bildurik, ez ustekoa hartzen dute Jesus bizirik sumatzean beraien erdian. Eta ez dute ezagutzen.
beldurrez betetzen dira, eta larritu egiten dira. Ezin ulerturik, zer edo nor izan zitekeen bera. Jesusena da lehen pausoa, ez haiena. Eta Jesusen lehen pauso honek eskema guztiak apurtzen ditu. Ez baita ohiko logikan sartzen Jesus piztuarena. Ez orain eta ez orduan ere. Halaxe gertatzen da geuregan ere. Batek ez daki nola, zer dela eta, baina bizitza eta bizitzako gauzak hankaz gora berehala geratzen dira zenbait momentutan. Bizitzan izaten dira, une batzuk, dena hankaz gora jartzen gaituztenak. Batzutan bat-batean izan daiteke. Edo pixkena beste batzutan. Baina egoera berri batean aurkitzen gera. Hori bizitzan denok daukagu horren esperientzia. Modu askotara gerta daiteke. Esperotako egoera izan daiteke, edo espero gabekoa. Familia izatean, guraso askok esaten dute, espero genuen, hori nahi genuen. Baina, hau, izugarria da. Espero gabeko errealitatea. Edo maitasuna piztea, edo adiskidea topatzean. Baita egoera mingarrietan ere, hurbiliko baten eriotza dela eta, baganek ion hiltzera zijoala, gaizki zegoen, baina orain hil eginda eta hau, ondiegia da. Edo ez usteko txarren bat. Edo gertadeikike ezer berezia gertatu gabe ere, bizitzaren ohiko martxan, barrutik alako ezin egona sortzen da aldian behin. Inoiz egin gabeko galdera existentzialak azaltzen dira, eta batek ez daki zergatik. Egoera guzti horiek gure logika normaletik ateratzen gaitu. Eta bizitza orain arte ez bezalakoa beste plano baten kokatzen gaitu. Une garrantzitsuak dira norberaren biografian horretara irekita bizitzeko gai baldin bagera. Gure izatea zabaldu eta gizon emakume humanoagoak izateko aukera da. Posible da baita ere, beldurregatik edo auskalo zergatik, gure bihotza itxi eta betiko martxari eutsiz, ezaguna dugun bizi estuan jarraitzea, eta kito. Eta ez da ezer aldatuko geure bizitzan. Eta bizitzak berak eskaintzen dizkigun altxor miresgarriak galdu egingo ditu. Hori ere gerta daiteke. Eta gertatzen da zenbait garaitan. Fedean antzekoa. Gure existentziaren mugetan, egoera berrietan aurkitzen geranean, ezin asmaturik nola kokatu geure burua, zer den gertatzen ari zaiguna, ezoiko pentsamentu, sentimentu, joerak sumatzen ditugu geuregan. Eta ez daukagu argi arrazoi horiek nondik azaltzen diren. Eta gara nola ez dakigula halako presentzia suma dezakegu bizitzen ari garen egoera horren erdian. Batzuei presentzia hori indartsua agertzen zaie. Beste batzuei presentzia hori isila, humila, baina egiazkoa. Jainkoaren presentzia horri irekita bizitzea da fedea. Ez da inbeste idea religiosoak edo filosofiko bereziak edukitzea edo bete behar batzuk ondo betetzea, horiek behar batak ero etorriko dira.
Baizik eta jainko biziari egiatan irekiak bizitzea da fedea. Irekite gaude, ala ez. Eta ez da erreza pauso hau ematea. Evangelioko gizon emakume haiei gertatu zitzaien modura. Ez zitzaien erraza gertatu. Entzun dugu. Eta guzti horren egiaztapena ondoriotan antzematen da. Ez aurretik. Lehenengoa, bakea. Bakea ez da komodidadea, atsegina, ez? Bakea. Barruko poza. Ulermen berria, gauza guztia lehen bezala jarraitzen dute, baina argi berri batez ikusten hasten gara. Jesusekin bizi izandakoa argi berriz ikusten hasten dira gizon emakume haiek. Zentzu sakon eta zabalagoz, ordura arte ulertzen ez zuetena. Jainkoak betidanik adierazitakoek indar berria hartzen dute. Jainko ez da bakarrik, beste gare batzuetan somantzen zen norbait. Bai, beste gare batzuetan jainko argi zegoen, gaur egun ez. Ez, orain bertan, modu eraginkorrean lanean ari dela sumatzen dugu. Kreatzen ari dela. Guztia eraberritzen, indar berritzen. Jesus piztuagan sinisteak arazoak ez ditu konpontzen. Ez. Baina orain, artekoan ikusten ezena, logika berri batez ikusteko aukera eskaintzen digu. Eta horrek guztia aldatzen du. Hori gertatu zitzaien ikasle haiei ere. Jesus gurutzean hila izana kalamidade izugarria izan zen beraientzako. Eta horrek ez zuen bueltarik. Jesus gurutzean hil zuten. Baina orain, inoiz pentsatu gabeko zentzu berria hartzu zuen. Salbamen bidearena. Heriotza bera iresten zuena. Entzun dugu. Orduan, liburu santua ulertzeko ezaguera argitu zien. Eta esan, honela zegoen idatzirik. Mesiasek nekaldia jasan behar du. Eta 3. egunean piztu egingo da hilen artetik. Lehen ere entzuna zuten, baina ez zuten ulertzen. Beraien bizitzan, ez zegoen berritasunik, orain bai. Eta hau ez da bere horretan gelditzen, ni sentitzen naiz, ni fedea daukat, eta jasta ez. Guzti hau eskeni beharra dago, beste gizon emakumei. Batek poza sentitzen duenean, hori azaldu egiten da. Ez propaganda, baizik eta egiten dugun gauza guztietan, beste aire berri batez bizitzen da. Eta hori besteek sumatu egiten dute. Hau bai da gure salbazioa. Eta honek guztia aldatzen du. Eta San Juani entzundakoa, ez da nahikoa esatea, bizitzea baizik. Eta egitea. Nik asko sinisten dut, baina maitatzen ez badut, Jesus bezala bizitzen ez banaiz, gezurretan nabil. Nola bizi du nire fedea? Lokartuta, oztuta, aztuta. Zertan nabari dut nire bizitzan Jesus piztuaren presentzia. Behar bada ez da, azalpen nabarmen baten ondorio izango. Baina nolabait Jesus piztuen nire bizitzan sumatu izan aldut edo bere presentzia. Bizi aldut nolabait Jesusek ematu duen bake hori eta poz hori. Eta bizi aldut guzti hau besteei adierazteko premia. Jakinik ez dela batere erreza bizi digun kultura honetan, hori egia da. Baina lata guztiz ere, bizi baldin badut, nabaraituko zait.
erabatera edo bestera. Eska dezaiegun jainkoari bere espiritua etengabe. Izan dadila espirituari gure bizitzan argi emango digula. Eta egin dezagun gure fedearen aitormena. Sinisten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazietan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen biztuera eta betiko bizitza. Sinesten Jesu Kristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Otoitz egin diezaiogun jaunari, biztueraz izadi osoarentzako biziateak ireki dituenari. Eska diezaiogun biziaren poza denontzat. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Otoitz egin dezaiogun jaunari biztueraz izadi osoarentzako biziateak ireki dituenari. Eska dezaiogun biziaren poza, Eliza amaren eta Kristorengan bataiatuak dauden guztien alde. Askatasunezko evangelioa beti pozik bizi eta adierazi dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Kristau sarbiderako sakramentuak hartzeko prestatzen ari diren guztien alde. Jesusekin topo egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Saminetan eta ezinez bizi diren guztien alde. Gure gaixoen alde. Injustizia, zapalketa eta gerra sufritu behar dutenen alde. Pasko misterioa topa dezaten beren bizitzan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gure senide hildakoek betiko biziaren poza aurkitu dezaten Pasko betearen erreinuan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna
Entzun jauna gure eskariak, eta berri gaitzatzu gure bihotz barruraino. Guregatik hil eta guretzat bizi den Jesu Kristo jaun berpiztuaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna, zure Elizak bozkarioz ekarritako eskaintzak, eta horrelako poza eman diozunez gero, emaiozu fruitutzat betiko zoriona. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta gora bihotzak, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa hila eta eskainia izan den aldi honetan. Honen bitartez jaiotzen dira argiaren seme alabak betiko bizirako. Eta zabaltzen zaizkie fededunei zeruko herrinuko ateak. Gure eriotza desegina izan da haren eriotzan, eta haren piztueran gu guztiok piztu gara. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean.
Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, nire guztiek gainko jauna, zerururak etegidatza zure iria. Osana Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hiletan piztu zera jauna, zu berriz etorriak legoa berriro. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza osatzen dugun gizon emakume guztiekin, batean. Era berean, izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure hildakoak, baita beste hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagu. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Gaur entzun dugu nola esan zenien apostoluei, bakea zuekin. Begira zeure elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri, bakea. Eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogun bakea elkarri. Jainkoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna. Jainkoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jainkoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen kangoekoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuagu, jaunaren maiotara deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko. Baina esan bat.
gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure libe, eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzain, eta gozore hartarte. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gasok zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gasok zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bi, eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu denok, zuzara gure hartzaio. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Zure ondoan elkar maitatuz, gaitezela beti egon. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bi, eta gure bizi. Zu gure poza da itxaropen, zurekin goaz aurrera. Egunen baten zure betiko, hartaldeak izatera. Egunen baten zure betiko, hartaldeak izatera. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bi, eta gure bizi. Egin dezagun otoitz. Begira bihotzonez gauna zeure herriari, eta betiereko biziaren sakramentuetan eraberritu duzunez, egizu irits dadila, aintzaz beteko den haragiaren piztuera ilezkorrera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen.